horitate lemoako alkatia zen, Gure aitite. Gure aitite. Eta zen alderatziz. Amaren Aite, gerra ostian izan zen alkate. Eta hori izan zen, herriko jentia hartzelan zegoena, eta sinatu zuela... Zuen beste aitite, que sabana, lemoako alkatia, relatzen la gente... Baina lortu egan ez inorritzi, ez inon kartzelan egon. Kartzelan bai, baina hilteko sententzia zeugatena eta hori bera sinatu zuen, aldela likoratzen az, etxearen zuen. Badakigu famili bat. Alkate, PNV-ko alkatea izan dagoa, antzadenez, sententzia gortetik zegoen, eta hori bizi zen, gure aitite eta bizi zen errekatik eskomaldian eta erreka bestaldian eskerraldian. Eta aititek eta txaluko bat ebitzen zuten. Erreke gutzutzeko. Eta horrek zeuan tabernia eta denda. Eta oso harreman ona. Eta aititek esan omen zuen, pertsona hori dela hori ze pertsona ona dela eta ez dukara zentzurik horren aurka joaterik. Eta horako bantza denez, gai hori. Eta hemengo aititek jakin gabe ezer, idatzi zuen, lehenbako alkatia sinatzen ari dela eta jentia ateratzen ari dela. Gero, ez da ize urtetan, represalia hori lemoan homenaje bat egiten. Da, gure aitite sartu zan bebai homenajeatu horren gure aitita izan karlista tendentziakoa, baina independiente. Gaztetan estazionetek artean esatu dira PNV-koa izana. Karlesti ziren demon etor zarien, karlesti joan izana eta akabiz eguela.